arropak. Fantasiazko arropak. Begira. Oi. Igual jarriko dut hau. Txoi pizkatean. Jarriko dut arropa hau, bale, Samu? Momentu bat, Bira. Bira ze fantasiazko arropak. Bira, txaleko hau. Exacto, nere... Jarriko dut! TikToken bezala. Bira, Samu, Bira ze fantasia TikToken bezala. Ikusi duzu TikToken nola jantzten diren? Bira. TikToken... Bueno, ya igual jero jarri bako zuzuk musika bat, ze igual TikToken igual falta zait musika. I want some money, panic, it's time. Oh yeah, I want some money, funny, minitze. Txoi bizkatean, Samu, nola egiten dute, etxoi? Ba, orain. Bat, bi... Samu. Vale, igual da. Vale. Samu, nola egiten dute TikToken? Trampa? Nola trampa? Nola? Egin dezakezuzuk trampa, mesedez niretzat? Osea, rollo egiten dudala hola. Ai, ze fantasia, Samu! Egin dezagun hori. Trampa egite dute TikToken? Bai, hori bai ez nuela espero. TikToketik ez. Osea, beste norbaitetik bai, baina TikToketik ez. Egingo dugu hori, bakizu? Zu bakizu egiten trampa hori? Rollo, egiten dudala hola eta agertzen naiz beste arropa batekin jantzita barkatu? Madre mia. Pues itxoin bizkatean, bale? Ikusi duzu? Horein prakak, itxoin. Bira, daukat hau perfecto, hau da nire talla, perfecto, exacto, bira. Eta horein prakak, ia prakak, bira. Bueno, ze ongi, Ba, orduan hori, fantasia hauek barrura ere. Bada espada. Bira. Oso ongi. Dena sartzen da, dena. Eta, ze gehiago, hau ere sartu beharko dugu, ezta? Hau, egiteko eszenografia. Txanoak ere eramango ditugu, rollo, bai. Berokia hotza badago. Ui, bagoaz Donostira, ez da egunen batean, ez? Igual Donostirako eramango dut Pamela, bale? Donostira Pamelarekin. Eta eguzkiko betaurrekoak, niz eta Euskal Herria izan, eta eguzkirik ez egon, baina postureo, bale? Bira, hau ere beti, bale? Hau, eskutxoa, ez da ez, bale? Ez da ez. No es no. Eta aurrei utzi pakean. Ez behartu musukatzen, ez behartu besarkatzen. Agurtu, bale. Bueno, ez dakit. Baina, rollo, musu bat eman izebari. Eta gainera izeba horrek egiten dio. Musu bat, ez. Noiztik aurrera ez da ez. Nik uste dut jaiotzen garenetik. Bale? Musuak ematen ditugu nahi badugu. Besarkadak ematen ditugu nahi badugu. Ia geratzen den, komitetik bakarrik gauza honak adibidez galdetzea, besarkada bai? Ze kostatzen zaigu? Eta gainera bai esaten dizutenean da fantasia bat. Osea, zer besarkada bai? Eta orduan da eskatzen duzu besarkada. Ez duzu inposatzen besarkada. Besarkada izan behar da zerbait musuak bezala eta lastanak bezala eta dena bezala. Zerbait, bale, rollo, o igual begirada bat, ze bai? Bale? Eta musuak berdin, bale? Venga, ez musukatu jendea eta ez besarkatu jendea, bale? Baimena eskatu gabe, izan daiteke galdera, izan daiteke begirada, izan daiteke, bale? Venga, baina ez da ez, hau badoa barrura, noski baietz, hau ere bai. Eta Donostirako Pamelika, hombre, mesedez, favorez, daukat bakarra, daukat. Hau,
hauetako bakarra, baina bueno. Oh, a ver. Geratzen ez Donosti, ematen du Donostikoa? Maravilla, banekien eskaber jartzen zu Pamela bat eta jartzen dituzu alako, eta gainera noa moderna Donostikoak bezala, ez, bira, ze moderna. Bira, zu bazoaz Donostira eta esate du jendea, oh, hau hemengoa da seguro, eta zu bazoaz igual txantreara eta jendeak esaten du, neska hori igual Donostikoa da, itxura horrekin, a ber, eske, bira ze, maravilla, hau dena barrura orduan, bale? Barrura, eta hau izango da aurkezlearena egiteko arropa, begira. Mira ze fantasia. Tatxan! Elkarrizketak egingo ditut? Soineko honekin. Bueno, zu badakizu arropa guztia hauek nork egin dituen, ezta? Erabilik. Hau da, bira. Ai, makume honik endu behar dizkiot. Eta behar dizkiot besoak. Hola, libre. Hau, jantziko dut sartu baino lehen? Ikusteko ja ongi geratzen zaidan ala ez? Bale? Ingo dugu TikTok? Rollo TikTok? Bale, maravilla. Ze pasot esamun, ikuste dut oso ongi geratzen ari zaigula. Bueno, gauzaren bat gehiago sartu beharko dugu, hau? Chica, ay ama, bueno, ni que me dijo ay ama, si le pongo bolilla, uy, me tiene que ver los saques, ay ama, sí, uy Dios, marcate, wow. Panchika! Ai! Bueno, hemen dikago behar du ez, bere gauzak hemen daude. Maja, que nervios. Daudela hemen bere gauzak, maja, baski bakizu zire urduri nagoen Panchika ezagutzeko jama. Bueno, pues hemen itxaron behar diote. A ver, espera. Ai, ama! Ekarri dut argazki kamara eta dena argazki bat jartzeko berarekin hor frigorifiko jarriko eta jama. Ai, txika. Baina zer leku polilla daukezuen hemen ez? Wow. Espera, bakizu. Uy, nerviok. Bueno, ama. Hala, hemen txe, ez dauzkezue aurkirik hemen oza.
beti gurekin. A ber, itxepi aia gogoratzen dudan. Sismi, mismi. Misi, simi, misi, misi, Ai, txika! Baina, oizu, askoz guapago, hola, gertu. Hombre, favorez, ez da gauza, bera, ni begiratzen ni jarratzen zaitut Instagramen, eta ber, dena super look, super rollo, baina ber, aragitan, aragitan ez da gauza, bera, hombre, a ber, favorez. Hombre, es que bakizo, zer nahi zenuen, ukitu, pues ukitu gaitatzen. Sisi. Ai, bai. Ni naiz. Eta jozu zein den zuri zena. Mismi. Orduan zen nahi zenuen. Aurki bat. Bai, Mercedes. A ber. Pandoraren kutxa. Ni ari nahi zautarrikatzen deitu bar diotela izena. Zergatik Pandoraren kutxa hau pantxikarena bada. Claro. A ber, zergatik ez hashtag pantxikaren kutxa eta ez Pandoraren kutxa. Nor da Pandora hori? Eta badare bai ez da pantxika bez. Hori xera, eta... Ei, norena da kutxa? Pantxikarena. Orduan? Pues pantxikaren kutxa. Samu, ari naiz mezuak botatzen. Vale? No te digo más. Vale? Bueno, dauka pizka bat inbitarik. A ver, es que egon ginen Donostin. Deno esan behar diot. Egon ginen Donostin. Bai. A ver, Donostira zera. Claro. Osea, kontxatik pasean egiteko, Wow, ze aurkiak, maja. Zuretzat? Ai, eskerrik. Itxoin orain aukeratzen duzu nahiago duzuna, bale? Vale. Eta beste bat zuretzat edo niretzat. Zuk aukeratu nahi duzuna. Pues, a ver. Ja, sí, claro. Hau, bai. Ja. Pues ya está, hemen daude aurkiak, listo. Osongi. Zer nahi zenuen bestera. Osea, ya aurkiak badaude. Vale. Zer gehiago. A ver, es que ikusi dut gauza bat, baina... Barkatu, es que nago... Nire, a ver, apa, ezer izan dire. Ai, ni berdi. Pasatu bako paikoa, porque... Bai. Claro. Ui, ahí va, espera. Maravilla, es que egin behar nintzen arrera bat hemendik, eta ateran egin nituen hankak, baina jarri behar nuen burua lurrean eta oso gogorra dago. Ja, esan dut, pues, emango dira. Bueno, baina hankak horrela ere ikusten zaizkizu. Maravilla. Wow. Oye, ze suabe zean, ez? Oso suabe. Wow, ke, beraka, goraka baino gehiago. Osa, nahi... Bai. Beraka, gauza bat, kontrapelo esaten dena. Berire, begira, bai. Beraka, goraka. Bi textura. Osa, ni daukat bi textura, bueno, tenok, eh? Bai. Begira. Hemen ez hain beste, bai, ez? Aizu. Bueno, eta, ze hemen ze, eh? A ver, etorri gara unera Samu eta biok artistak eiztatzera. Bai. Ez bakizu nola esaten duten, nola egite duten programa bat dena atxorren eiztariak? Kazatesoros. Kazatesoros, hori. Hori, pues, gu etorri gara egitera artisten eiztariak. Osa, rollo eta esan dugu egon ginen Donostian, zirko lantegi batean, etorri gara esan dugu guazen antzoki batera, hor beti egongo dira artista. Eta nora gertu da? Barkatu baina, Simi, Sisti, Wisti, Misi, Simi. Ai, barkatu, Mismi. Ui, madre mia. Oi, bai. Laguntzari gabe otu bakarrik. Ez que batzutan gertatzen zait eta normalean egoten erratu bat eta ia soltatzen da. Baina laguntzarik alba duzu bai, Mercedes. Vale. Ai, a ver. Venga! Simi! Venga, a ver. Hola, fizikoa. A ver, animatu. Vamos, Sisti! Misi! Txikiri! Fizikoa. Bai, a ver, Vale, itxoi bizkatea. Vale, jarri egin hanka. A ver. Jarri. Ui, papa! Ai, ama. Ai, hola. Parkatu baina, itxoi bizkatea. Niretzat hola zaude perfecta, eh? Vale. Ateako nesplanotik momentu batean, mira. Mira ze diba. Ai, pues bai, begira, azkenean biak behar dituen. Maravilla. Guztiak zuretzat. Zaude diba, eh?
Bienvenida a la guía práctica del ama de casa y la esposa complaciente. Supongo que si estás escuchando este disco es porque estás en un aprieto. No te preocupes, aquí lo solucionaremos. En este primer capítulo vamos a preparar la fiesta sorpresa de tu aniversario de boda. Para una ocasión tan especial, prepararemos solo un plato: el postre. ¿Estás preparada? Prepara los ingredientes que vas a utilizar: la harina, los huevos y el azúcar. Reserva el chocolate, que es afrodisíaco, para más tarde. Vierte en un cuenco 5 huevos. Y 300 de azúcar. Bate todo suave al principio y luego con fuerza. Con fuerza. Mira cómo la masa va subiendo y cogiendo cuerpo. ¿Cómo sube? No te preocupes, es cuestión de constancia. Echa otros 500 gramos de azúcar y amasa todo encima de la mesa. Una vez ya haya cogido forma, mételo en el horno. Espera que pite y sácalo. Recoge bien la casa y limpiará, porque tu esposo se lo merece. I remember Paris